agertzen gara zinemako lauki zuriaren barruan, arrazoi desberdinagatik. Gu irurotako bakoitzari ez ohiko zerbait gertatu zitzaigun eta horregatik ikusi gaituzue pantailetan. Gure herriaren historian markatuta geratu diren egun horiek guri gertatu zitzaizkigulako. Batzuetan, ikusteko zailarenarekin aurrez aurre jartzen gaitu pantailak. Ilunpean ikusten dugun horrekin elkarrizketa isila izatera behartzen gaitu. Eta argiak pizten direnean, galdera eta begirada berrituekin irteten gara zinematik. Oharkabean, beste norbaiten ikuspegia daramagu gainean. Lehen, galdetu du norbaitek ea zertarako egiten den dokumental bat. Arrazoi asko daude horretarako. Baina, batez ere, gertatutakoa ahanzturaren eta desmemoriaren zulo beltzak irents ez dezan. Bako Etxeberriak esaten duen bezala, momentuko testigantza bat usteko. Etorkizunean, inork ez diezagun esan guk bizitako hori etzela gertatu.